zuena izaten. Kabian laukumetxo zituen azalpen, asko alperrikari zen beti ematen. Xorrotxio askorik egin ez ezaten. Azeri maltzur bat zen basoko errege, kumetxoak egin nahi zituen abere. Txorrotxioak entzunta bada ezpada ere, zuaitzpera joan zen koldar bezain trebe. Azeriak azeri jokatzea lege. Guztiak bota zizkion banaka. Azeria guztiak irentxita hanka, txoria triste joan zen negaka. Baso osotik zehar isilik pasata. Basoaren ostean txabola bateko atarian txakur bat zegoen kompleto. Txoriari eskatu zion kantatzeko eta erantzun zion umore tristeko. Zegoela gertatu zen dena tarteko. Txakurrak lagundu asmoz txoriari esan zion bera anilik zela zabaltzezan. Txorian joan zen esandako gizan, ta azeria berriz zerbaiten peskizan. Txoritxoak azalpen batzuk eman zitzan. Beste batzuk esan ziotela, ta entzun da bezala kontatu zuela. Txakurra zoritxarrez hilik zegoela, frogatu nahi bazuen joan zitekela. Ta arbola ondoan han egongo zela. Azeriak txakurra hilik ikustean nahi zuen, ez baizuen batere maitea. Hala erabaki zuen bertara joatea, ta txakurrari pixa gainera egitea. Broma ez zitzaionez atera merkea. Orduan berehala txakurrak trebeki azeriari kolpe egin zion aurki. Ta atzamarrez sabel osoa ireki zion eta kumeak poliki irten ta amarekin egon ziren beti. Ta atzamarrez sabel osoa